Da gero umatenan, etorri milizia nuen. Antzeko egon zen da, urtetako zaskuen. Zaten, frenti dauela, parenkonetik, Santa Luziera. Frenti daula, ni ondo akortanaz, da urtetako. Da ba, umiek eta ama mata, nora, ezta? Da geratu izan egin. Etorri zin beste batzu gatzetik, venga, fuera, eta maldezin baten. Nik orduan txarten, maldezin goitzatzen zuen, orduan txarten, maldezin baten, fuera, eta... Ipala opera. Artu ban, leleko jabana, zanen, ardize, euken erosike, hemen txoan erren duinen, ardi bat. Orduan txaste bete arru irau, bilotza jaban ez zien. Iloa bien, da, klaro, ardizek erra penduzeken, da, zerri jaban, urtetak hori gute, zaldeire eruen erreki pasau, ardize, da gindu itzen. Hau jungok lehenko parajera, turmuntira, jungo zalata. Da, burdize eguko zen burdebi, erura batzukaz. Da, ilertakota kami joitzen, kamalu zieue, kami jau. Da, zatzetako besteak kamatxek izeuaz, kartola hundize. Kartola 60 inguru alturan, da metro inguru guzera, kartolaka, zatzetan ibili zana. Da, bigarren ez etorri zenien horrek, ba, pini kotxokotaz bilen, akortani, zila bapeo aian, da, eta ez trasten batzuk. Da, nire arrebie, ama, da, ama eta ni, burdizen. Burdizen lotu haban, ganauek, astu derra, atzin erotuzen burdizeri, da txakorron dibat, Montero izena, okerra, pastor alemana burrizuen. Dana. Habe, burdize lotutzen. Lotutzen burdizei, da bagu ez burritan inzier, da hori txomin zagaztiza, barru lartzen jelon duen, burritan nien, gero zabanaitek, nik eta hartzen ikusi nagoelan dauela eta zoz ezabana, basar ez dakit. Ba gero kontetaban gureitek, burle modu nitzela. Zek pantxi, errekreun edolako matezatzen ez zubia. Horreite sentiute osan horregan nien, hori txomin. Horrek iguilezitun oblioko ataraten zen, frentetik apartetxu horrek, Santalu da apartetxu, hartzaino ondoko etxekue, burritan egu. Da euban, eubeko zubizen, milizianuek gehiatu abien, daztu erek izuitzien, kendu. Maletak eta duteko, da txakurrean egun gehiatu zuen eta bagik, soltoa, zer dio gamendan, soltoan, demosten palukara bat, horretik, txakurretan, txakurretxan etorzen.